Horra izango, asteburutan 2 estropada izatiekin da errekuperatzea eta aldaketa bat egiten denean ikusi beharko orduan noraino taldeak sufritzen duen. Baina, bueno, esan daiteke izugarrizko eskola nahi dutela, asko mejoratu dutela, fisikokire bai pixuan dabar eta ikusi beharko. Zehazki zein jarraipi mota egiten diezu gure arraunlariei? Bueno, egiten da pixua hasieratik, nire ez nuke esango obsesio bat, baina bai dala hor borrokatu behar dena, normalean etortzen dira, eta hori arazoa da, azaroan, abenduan pixuz oso gainetik, indarraz justu den talde bat, besteekin konparatuz batez ere, pixua handia eukitzea, hori lastre bada, hori pixu gehiagizko pixua da, eta lehenengoa da ez, hilean behin, gantz portzentaian neurtu, pixua hartu, baloratu zenbat eraino batzuk jetxi duten, beste batzuk ez, elikadura pixkat kontrolatu, hortako bengo arraunlari batekin ikasizuna eta lan egiten dugu, gero analisiak eta urtean zehar 3-4 alditan testak egin. Testak egin eta gero ja entrenatzailei planteatu zeintzu dien erritmoak, zen ergometroan entrenatzailea bakoitzak zer ritmotan entrenatu beharko luke eta batez ere zer entrenatu behar den gehiago. Bale, nintenegatik hau, zerbait gehiago nebek erantzi? Zuek, ez dakit, nik esango nuke, taldeak itxaropentsu, nik hasieran lehen esan duen bezala, ikusten nun gauzak askozaz beltzago, talde asko joa, eta nik uste jendearen laguntza behar dula, apoia behar dula, eta horrekin aurra eta goiera. Bukatzeko, KAE ARS bigarren ligan aritzen den Zarautz Arraun elkarteak Luankon Asturiasen ospaturiko lehen estropadaren irudiak ikusiko ditugu. Eta solasalditxo bat izango dugu bertako arraunlari batekin. Asier Olea, txirrindulari ohia eta arraunean hasi berria. KAE bigarren mailako traineruari dagokionez, pasaden larunbatean areetan ibaiaren korronteak aprobetxatuz, lehen kaletik estropada ikusgarria egin eta azkenean 3. sailkatu ziren. Igandean, Pasai San Pedron, erlojupean egin zen estropadan, 9. sailkatu ziren. Emaitza onak direla esan daiteke, eta gustura daude bigarren traineruko arraunlari gazte eta berriak. Lehen 5 jardunaldiak jokatu ondoren, 10. postuan daude 51 punturekin. Lehenengo postuetan daudenak Portugalete 78 punturekin, Getaria Indaus 58 punturekin, eta Naturhaus Mundaka 57 punturekin.
Men arraunlai berriak haula eta entrevisten berreula bere lehenengo estropa eta gero. Zemuz biziek ire lehenengo estropa. Bueno, esperientzi berria izan dek, guztua. Diferente, bai. Ondo penalda, baixki, o... Nire ustez ondo jundek, ez nire espero horren ongi jutea, baina bueno, ondo. Eta guztua iraletikan. Bai, oso guztua. Eta bete terdikin estropa jokatzia eta ze esperientziek o ze zemuz ikusiek hori? Jo, egia esan ez nire espero jokatzea ia terrekin, baina haundila intzait. Goizu agian, o... Gitena golpez etorri zait, eta ondo, baina ondo, Espero una baina beto, bai. Esperientzia hartzeko bale joek eta... Bai, ala, Eta guain arraunian hasi izela eta neskatan gehiago italda. Zatean neskatan gehiago itala eta ber, egila alda. Itxusia dena, nahiz eta arraunean egin, ez du nesketan egin. Ez da mito bat hori, hori ez mito, ez gizurraek. Hementxe bukatuko dugu gaurko entrevista, Asier olea arraunlai berriak. Arraunea pasako baiz. Hori. Ba, nitxerrenduan azientea dukinun, eta badakatzu zintzala profesionala eta pasaia. Eta bueno, kompetitzea gustatzen zaien, arraunare betian ikasko gustatu zait, lehen guzuare arraunlari eta segitu dugu. Eta bueno, animatu nintzen, da azken hori kompetizioa eta disiplina dugitzea, eta nahi gustatzen zait, eta bueno, horretik. Zemuzen ematek egunero entrenatu, eta bueno, hori, ziklismoan biziko ban, baina egunero entrenatzea eta responsabilidade batekin, da bueno. Ondo, azkenen bizitza guztia hola damakit, ziklismoakin, disiplina horrekin entrenatzeko eta dena, eta ondo, nahi hori gustatzen zait. Hori eta izale izan fizikoki arraunea pasatzea, no? Jake ziklismon fiziko bat behitxekan, ba... Fondo ze hortan ez, baina intzaik gorra gehiago muskularmente eta kanbioa, nik beste muskulatura batzuk lantzen ditun da arraunen beste batzu ditu, baina bueno, pixkanak jartzen da. Eta eskuak eta ipurdiak eta... Eskuak eta ipurdiak gerrana, bai. Hoi nahiz eta eman beti gaizki. Eta gau sobretodo gaur ipurdia, gaizki jarri zait. Horru neska, gazti, nahiko ipurdia gaizki balin bakak? Ez gustatzen, baina bueno, hala bai.